Sabino Arana Fundazioak martxan jarritako plana da, escape room bat kasu honetan adi, hilaren 22an zabalduko dituelako ateak, baina asteanetan bertan jarriko dute martxan erreserbak egiteko prozesua. Abia puntua New York, Euskal Etxea eta sute bat. Argitu izkiguzu zalantzak, Urko Aristi? Bai, odei, urdurin hau, ardura ez baita nola baitekoa, ze pentsa. Ikurrinaren jatorrizko diseinua da salbatu behar dudana, eta zergatik, egunkarian irakurri dudalako, su garrek hartu dezaketela, kiskaltzeko arriskuan dago, izan ere, sute bat bada, Nueva Yorken jai bat eginda, eta jai horren ostean, bapatean danak su hartu du, eta bertako bulegoan dago, jatorrizko diseinua eta salbatu behar dut, baina bertara iristeko, karo, asmatu behar dut, zein ate, nundik jo, hemengo klabeak eta zein edakizkin, guzti hau diseinatu duen enpresako kideak, Kinok. Hemos utilizado, pues desde elementos, digamos, hay elementos clásicos de escape room, puzzles, cryptex y cosas del estilo, pero luego también, hay sorpresas automatizadas, hay efectos audiovisuales, todo para darle, aparte de, digamos, la dinámica de juego, también darle una cierta dosis de realismo a los juegos, ¿no? Ikusi duzu, prestaketa lanak nolakoak izan diren, Mireia Zarate egunon. Bai, egunon guztioi. Saltxa osatu duzuen hemen, Bai, egia da, gure historia ezagutzera emotea, baina era divertigarri batean. Eta jolasean. Eta horretarako, orain alditik abiatuta iraganera, egingo dugu salto, ze ikusita hemen bulego honek badauka aspaldikoaren itxura izatean, ez? Bai, hori da, ezin ditu zehaztasun handirik azaldu, ze jentea jolastera gonbidatzen dugu, baina egia da hemen munduko euskal etxe batean gaudela, 1900 eta piko urtean, eta jolastu behar dugu, eta ikurrinaren bozeto originala salbatu behar dugu. Bai, ikusi dugu sute bat egon dela, eta sugarretatik salbatzeko bilatu behar dugu non dagoen. Horren nik eskutan daukat, baina gero hemen nunbaiten izkutatu dago. Hori da, izkututa egongo da, eta ordu baten jokalariak lortu behar dute lehenengo jakin non dagoen, eta gero salbu jarri. Ikusten dugu osagaiak eta badaudela estrategia joku bada escape room bat, eta estrategia zari garela xakea bada, ez? Estrategiarako. Hori da, zerbaiteterako balio du, eta honekin zerbait egin beharko dugu diseinu hori topatzeko. Gero klasiko bat bai apalak, ez da? Hor apalean gauza asko egon daitekelako, gero liburuak, klasiko bat, ez? Seguru horietako batola mugituta edo, baino jakin egin behar da, eta hortarako ere pistak, ez? Hori da, eta ganera dauden liburu guztiak fundazioan ditugun liburu originala tira, hauek kopia tira, baina liburu hauek baditugu dana hemen dagoen guztia fundazioan daukago eskuragarri. Eta gero saria bezala, jabatek bukaerera izten denean, hori ez dago desbelatzerik, ez da? Hobe da ona etortzera eta pizka bat ezagutzera, ze, bukaera esaten badugu zein den. Ez, hor ikusi dugu irratizar bat badagoela, osagai batzuk telefono bat, nora baitera deitu beharko da, gu hemen pista batzuk ematen ari gara, baina spoilerrik egin gabe. Hori da. Gaiztakeri bat bururatu zain Mireia. Aurrekoetan zuek lehendakari gai aukeratzen ibilizarete kastina hemen egin alduzue, hemendik zein atera dan eta zein ez horren arabera, batez, ze listoa izan behar hemendik ateratzeko, Bai, egia da, hau da taldean egiteko joku bat da, bai lagunekin, bai familiekin, eta, listoa edo behintzet, sartu jolasean eta saiatu. Eta emozioa eta tensioa ez dela faltako, ze, karo, sugarrak hortxe daude, ordu beteko epea dago, eta bestela hemen kiskaltzeko arriskuan. Hori da, eta hemen orduan intzungu ditugu basua eta gauza asko entzungo ditugu hemendik urten baino lehenago. Hortzen, gomita egina dago, hementxe Sabino Arana Fundazioaren egoitzan, jakinkide bat izateko aukeran, zuek ere, hortzen, badakizue txarteltxo hartu eta ona etorri jolasea. Eskerrik asko bioi, esan dako hilaren 22tik aurrera zabalduko ditu ateak, baina dagoeneko Sabino Arana Fundazioaren webgunean egin daitezke erreserroak eta itxura ona dauka.